batez ere hasteko momentu, baina egia da gero behin hasitakoan eta bueltaka zirenean beste makina bat jende hurbildu dela eta beste makina bat jendek ere eta hainbeste herrik eta alkatek ere parte hartu dutela eta alkategetik korporazio osoak eta elkarteek eta hori oso garrantzitsua da esan duen bezala batez ere Euskal Herritarrok ez daukagolako beste zenbait naziok daukaten laguntza edo eratuta dauden estatuek daukaten laguntza. Batez ere estaturik ez daukagulako oraindik. Orduan, lehenengo kontaktuan Navarralde Kultur Elkartearekin Argitzurriko interpretazio zentrua martxan jarri genuenean egin genuen, ezta? Egin genuen bizka zentratzeko ze izan bertzuen Argitzurriko mehategia eta zer izan bertzuen interpretazio zentruak eta nondik joan bertzuen hango irizpideak nolakoak izan behar ziren. Ikusi genuen Nafarralde Kultura Elkartekoekin egin lan fruitu oso garrantzitsuak eman zituela. Eta, egia esan, guk ere asko ikasi genuen, beraiekin izan genuen elkarlana hartan. Eta elkarlana hartatik han sortu zen lehenengo hartia, nik uste, eta handikan poliki zoitzen junda, eta gaur hemen daukagu fruitua, ezta? Hemen daukagu fruitua, hasierako fruitua, esan nahi duke, ezta? Hasierako fruitua izan behar duelako. Oiartzun, Bera, Lezo, Oarzo, Bidasoa, Baiaran kokatuta daude. Navarraldea Kultura Elkartea, la Navarra Maritima liburuan esaten zuen bezala hori izan zen Nafarroako itxasorako irteera, orduan guztiz inplikatuta daude egoera honekin. Eta horrek exigitzen du aurrera jarraitzea eta investigatzen jarraitzea eta lan gehiago egitea zentzu honetan. Hordakagu peluako gaztelua eta haien aztarnen inguruan ere lan handia egin daiteke. Ez dira momentu honeak, badakigu ekonomikoki krisi larri batean sartuta gaudela, baina horrelako gauzak beti izan behar dute edozein udaletan eta edozein elkartean txoko txiki bat zeozer izan nahi badu aurrerantzean edo behintzat zeozer izateko aukera izan dezagun. Orduan, mila esker Navarraldeko laguneri eta gonbidatu bai kultura talde, elkarte, instituzio eta abarreri jarrai dezaten horrelako ekintzetan parte hartzen eta laguntzen.